Gaur, urtarrilako 30, Durangoko jesuitak, maristak, Nebes eta San Antonio ikastetxeak violentzia gabeko eguna aldarrikatzeko elkartu gara. 1958ko urtarrilaren 30ean, gizakion askatasuna eta eskubideak aldarrikatzen zituen Mahatma Gandhi hil zuten. Guk bere aldarrikapenak modu baketsuan egiteagatik gogoratzen dugu. Izan zen teiz, munduan ikusi nahiko zenuken aldaketa. Hori zen bere gonbidapena. Munduko hainbat lekutan ez ezik gugek ere hainbat gatazka bizi ditugu. Mesedez? Horrelakoetan honako hauek sufri ditzakegu. Akordio gabeziak, errespetu faltak, violentzia, harrokeria, aurreiritziak eta hainbat eratako injustizia. Matxismoa, pobrezia, arrazakeria, homofobia. Historian zehar hainbat dira onerako egoerak bizi izan dituzten pertsona. Eta honen aurrean beraiek hartutako konpromiso eta jarrera eredu izan daitezke guretzat. Hona hemen horietako bat. Eta eurek hori ipintzen duten bitartera, gatazka horiek konpontzeko baduen jarrera batzuk lagundu egiten duela bakea lortzeko. Hainbat pertsona anonimo, politikariak, kazetariak eta gobernuz kanpoko erakundeak, eragile eta mugimendu sozialak adieraziko ditugu zuen hitzekin. Jesuitako ikasleak irakurriko. Kazetariak garrantzitsuak dira enpatia erakusten dutelako egoera latzak bizi dituzten pertsonekin. Kazetariak garrantzitsuak dira gerretan benetan gertatzen dena adierazteko aukera dutelako. Kazetariak garrantzitsuak dira giza eskubideen urraketak plazaratzen dituztelako. Kazetari guzti horiek batzuk erail egin zituzten, beste batzuk jarraitzen dute informatzen, euren omenez, ipiniko ditugu zubiaren erdian kartel hori. Afrika Nobel-saria, Leima Bowe, bakoitzekoa. Liberian aktivista, bakezailea eta feminista da. Women of Liberia Mass Action for Peace taldeari esker, Afrikako lehen herrialdea izan zen, lehendakari emakume bat izan zuena. Bertako gatazkak konpondu. Leima Bowe bezala, beste hainbat emakume ere, bakegileak itzatziko dugu bertan. Wangari Maathai lehenengo emakume afrikarra da bakearen Nobel saria irabazten. Ingurumena zaintzagatik, emakumei laguntzagatik eta giza eskubideen alde borrokatzagatik. Beragatik eta beste hainbat emakumeengatik. Faltaiaku Nelson Mandela. Nelson Mandela kuriosoa da, gu bezalako pertsona nagusiok asko ezagutzen dugu, baina klasean lantzerakoan hainbatek eta hainbatek ez ekiten hor zen. Eskerrak landugu gendule. Apartheid erregimenaren amaiera lortu zuen. Era baketsuan, gartzelan egon ostean, gorrotorik gabe gizartea baketsua eraiki zuen. Eskerrik asko, pun eta hitzatzea mesedez. Fue importante para la luz por su lucha en favor de los derechos indígenas. Pun eta hitzatzea. Politikariak askotan txarto edo asko baloratzen dugun ala ez, baina badaude ere. Integrazio soziala, dialogoa, emakumeen eskubideak babestea, pertsona komplikatuen errehabilitazioa, ulermenaren, errespetuaren eta elkarlanaren bitartez bakarrik eraiki dezakegu guztiontzako bake iraunkorra. Baurengatik ere, itxasten dugu. Vale. Mesedez, adi egon. Martin Luther King destacó por su liderazgo a favor de los derechos civiles y su lucha contra la desigualdad racial. Nebes eskolatik gobernuz kanpoko erakundeak. Jaiotzen diren mugekin eta hazten diren harresiekin,
badira berpizten diren herrialdeak eta inoiz hiltzen ez diren herriak. Honeta ditzatzea, Muhammad Gandhi buruzagi bakezalia izan zen eta justiziaren alde maitasunez eta indarkeriarik gabeko resistentziaz barkatu zuen. Beragatik ere, Malalak esan zuen bezala hezkuntza pobreziaren indarkerian eta gorrotaren aurkako arma bat da. Malala zuen adineko pertsona bat izan zen, aldarrikapen hauek egin zituen zuen ere alakoak izan zen. Gorbatxov mendebaldeko eta ekialdeko blokeen arteko harreman eskorra aldatzen saiatu zen. Greta Thunberg, Klima aldaketaren aurkako gazteen borrokaren ikur da. hau ere, neska gazte bat, bakearen alde eta naturaren alde. Eragile eta mugimendu sozialak. Gizartea astintzen dute herritarrek konpromisoa desatu. Bertan agertu diren pertsona Aipatu dugun bezala, bakearen eguna ospatzen ari gara, baina ez da egun bakarrean aldarrikatu beharreko gaia. Gaur guztiok gazte zein heldu, indarkeriak, gerrak eta sufrimenduak lekurik ez duten mundua lortzeko nahia oroitu nahi dugu. Gerrek eta gatazkek sentimendua dakarte. Giza eskubideen zapalkuntza eta banaketa. Giro baketsuan hezkuntza loratu egiten da. Aukerak biderkatu egiten dira eta gazte bakoitzaren sormenak badu non diztiratu. Bakea da aurrepenariko oinarria. Bakea ez da soilik maila politikoan edo gobernuen artean lortzen den zerbait. Gutako bakoitzak zeregin garrantzitsua du hura eraikitzen. Gure eguneroko harremanetatik hasita non empatia, errespetua eta elkarrizketa funtsezkoak diren. Baita beste leku batzuetan bizi diren gatazkek kontziente izatea eta hauetan zelan jokatu ezakegun jakitea. Gazteok etorkizuneko belaunaldi gisa gauzak aldatzeko botere izugarria dugu. Bakea ekintza txikiekin hasten baita. Entzun, ulertu, ez epaitu behar dutenei babesa eman. Gerraren amaiera ez da metxutxa, premiazko beharra da. Munduak ez du arma gehiagorik behar. Eta gorroto gehiagorik ere. Blankietxa elkar ulermera da. Bataz ere bakea behar dugu. Gaurkoan gogorra ezagun munduan erronkaz batera beteta egon arren norberak beti duintasunez beldurrik gabe eta errespetuz jokatu dezakela. Amaitzeko eta mezua urrunago bidaltzeko intentzioarekin mundu mailan gertatzen ari diren gerra guztien emaiera aldarrikatzen dugu. Biolentziarik gabeko mundua nahi dugu. Bakea da bidea eta bidea denok batera ingo dugu. Eskerrik asko.